pixkanaka hartzia da, ez? Pixkanaka jutia, teknika lortzen, egia txikitatik hasi da beti hobeto dela jarripen baten bidez, pues, bueno, errexagora mogozula dena, baina ez da berandu, inoiz ez da berandu. Osa, kirolonek hona dakana hori da, osa, jutentza kompetizio batea, txapelketa batea Donostira, eta da jendia 60 urtekin parte hartzen, korrika, jaurtitzen, osa, adin guztitako jendia aurkitzen zu, eta nik uste kirolonek hori daka politia, ez? Osa, berdin duz adin dakazun, neskaza mutia zan, entrenamenduak izango dira batea, izango zazu neska mutian eredu, mutian neskan eredu, osa, oso parte hartzaia, oso politia, oso kooperatiboa, eta, osa, ez da inoiz berandu, eta aukera alin bakazute, animatu, atletismo. Hani asko lagundu nagoze deskonektatzen laguntzen, oza, egunean zehar pasak izan gauzak gero atletismontza dela ekizu pentsatzen. Lagunekin, oza, niretzako da, lagunekin gelditzea bezala, minio kirola iten duten bitartian, oza, han ja indugu kuadria bezala, eta super gustan oz haiekin orduan, pues niretzako da, nire erratutxua. Oza, nire zona, pues, egunean zehar pasatako guztia aztu, eta 2 orduz entrenatzeko eta lagunekin egoteko tarte bat. Eta, netzat berdin. Osa, ja, astian zehar eguneroko partida, eta, jode, super gusta jotenga entrenatzea, eta tratona pastegu, eta, jode, despejatzeko erkitortzea.